Osasun departamentuak koronavirusaren 318 kasu positibo zenbatu ditu 3.102 PCR froga egin ondoren. Nafarroak 2 heriotza berri eta 10 ospitalaratze jakinarazi ditu. Osasun departamentuak urriaren 8 aurrera gripearen aurkako txertoa hartzera animatu du. Horretarako beharrezkoa da internet bidez edo telefonoz hitzordua eskatzea. Iruñako udaltzaingoak bere eguna ospatzeko ekitaldia atzeratu du eta esker oneko mezu bat bidali die Covidaren kontrako borrokan laguntzen ari diren guztiei. Laminaciones de Lesaka lantegi zarrean langile baten amiantoren ondoriozko heriotza onartu da eta familiari kalte ordaina emanen zaio. Nafarroko gazteriaren golardoak eskuratzeko hautagaitzak. Gazte batek gazteriaren arloan egindako lana edo ibilbidea sarituko da parte hartze sozialean egindako ekarpena edo erakunde naiz elkartetan burututako jarduna. Turismoan adiktu diren kazetarie bertatik bertara ezagutu dituzten Nafarroak koronavirusaren garaian eskaintzen dituen esperientzia personalizatuak. Ostiralean zehaztuko dira Nafarroko Bertsolaritza Txapelketa 2020ko bardoetako finalistak. Hilabetetako etenaldiaren ondotik heldu den ostiralean jokatuko dira, jokatzeke zeuden 2 finala aurrekoak Goizuetan eta Jaunsarasen. Non dago Mikel filmari aipamen berexe eman zaio Zinemaldiako Irizar sarian. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak emandako datuen arabera, koronavirusaren 318 kasu berri zenbatu dira. Osasun departamentuak osasun sistema publikoan 3.102 PCR froga egin eta gero. Eta 10,3 positibo eman dute. Gaixotasun horren ondorioz atzo 2 pertsona hil ziren, 84 eta 83 urteko 2 emakume eta 10 ospitalaratze berri izan dira. Bestetik alesbesko adinekoen egointzako 33 pertsonak positibo eman dute azken orduetan egindako COVID detektatze frogatan. Pasaden larunbatean sintomatologia arina zuten 2 positibo atzeman zituzten eta San Adrianera eraman zituzten. Astelehen arratsaldean behaketa orokorra egin ondoren, guztira 33 kasu positibo zenbatu ziren zentroan bizi diren 59 adinekoen artean. Azkenik aipatu ere haur eta lehen hezkuntzako Nafarroko sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako 4.888 ikasle jada ikasgeletara itzuli dira konfinamenduko egunak igaro ondotik. 251 ikasle talde egonkorreko kideak dira jada aurrez aurreko eskolak jasotzen ari direnak irailaren 4an ikasturtea hasi zenetik. Beraien geletan, Covidaren kasu positiboak atzeman ostean zehaztutako isolamendu egunak bete dituzte ikasleok. Beste 2.086 ikaslek isolamenduan jarraitzen duten. Gripearen aurkako txertoaren kanpaina heldu den astelehenean urriak 5 hasiko da Nafarroan eta azaroaren 27 bitartean gauzatuko da. Nafarroko Gobernuak Osasun Ministerioarekin egindako kanpainarekin bat eginez, gizarte 2020an txerto hartzera animatu du, are eta gehiago Covidaren pandemiak eragindako arrazoiengandik. Kanpaina honetarako 270.000 dosi ditu Osasun Departamentuak 2019an eskuraturikoak 126.000 halako 2 baino gehiago. Emaniko prentsaurrekoan Santos Indurain Orduna Osasun Kontseilariak, Carlos Artuondo Purroi Osasun Zuzendari Nagusiak eta Aurelio Barrikarte gaixotasun kutsagarrien eta txertaketen ataleko buruak azaldu dutenez. Aurtengo berritasunetako bat da internet eta telefono bidezko aldez aurreko hitzordu sistema berria ezarri dela, jadanik martxan dagoena. Iruña eta Iruñerrirako telefonoa 659 da, Tuteran hitzordua 848-424-430 deituz eskatzen da. 2 zenbaki horiek astelehenetik ostirala bitartean erabil daitezke goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00. Gainera, osasun zentro gehienetan txerto hartzeko hitzordua har daiteke norberaren osasun karpetaren bitartez, baita zitasalud.navarra.es webuneran bidez, eta azken hori, hautatzekotan aski izanen da osasun txartelaren 8 zifrako zenbakia eta jaiotza data ematea. 2019-2020ko gripearen aurkako txertaketa kanpainan 15.576 kasu diagnostikatu ziren Nafarroan.
Aurreko urtean 15.031 izan ziren. 459 pertsona ospitaleratu ziren eta 17 hil ziren. Nafarroko osasun zerbitzuak osasunbideak koordinaturiko kanpaina hau bereziki gripearen ondorioz osasunean inpaktu gehien izan dezaketenei zuzentzen zaie hala nola 60 urtetik gorakoi haurdunaldiaren edozein unetan dauden emakumei eta osasun arazo kronikoak dituzten helduei eta 6 hilabetetik gorako haurrei. Arazo hoien artean daude besteak beste bihotzekoak, diabetesa, loditasun morbidoa, giltzurrunetako gaitzak, gibelekoak, neuromuskular, ezabatzea, minbizia eta bar. Halaber, arrisku handiko personei gaixotasuna kutsa dezaketenak ere txertoa jartzea gomendatzen da. Hortaz, garrantzitsua da beti ere osasungintzako langileak txertatzea. Era berean, txertaketa gomendagarria da eremu soziosanitarioko langileentzat eta etxez etxeko zaintzaile lana egiten dutenentzat. Baita arrisku handiko personen etxe berean bizi diren aurrenentzat ere. Bereziki egokia da ere txertoa jartzea hezkuntzaren maila guztietako irakasleek, segurtasun indarretako kideek, suhiltzaileek, babes zibileko zerbitzuetan dihardutenek, osasun larrialdietako langileek eta espetxetako eta epaitegien agindupeko itxialdi zentroetako langileak. Xedea urtero bezala kutsaturikoen eta gripea jota hiltzen direnen kopurua gutxitzea da eta oraingo honetan horri erantsi egin behar zaio koronavirus pandemiari aurre egiten ari diren herritarrenganako eta osasun sistemarenganako inpaktua murriztea. Osasun sailak azpimarratzen duenez garrantzizkoa da txertatzea norbera eta norberaren inguruko persona babesteko. Horregatik aurtengo publizitate kanpainak nabarmendu eginen du alde handia egon daitekela persona bakoitzak keinu hori egitearen eta ez egitearen artean. Xede hori lortzeko 9.000 informazio kartela argitaratu dira euskeraz eta gaztelaniaz, 600 toki baino gehiagotan jarriko direnak. Osasun etxeak, oinarrizko gizarte zerbitzuak, egoitzak, auzoetako unitateak. 2019an txertaketaren estaldura 44%koa izan zen 60 urtetik gorakoengan eta 66%koa 65 urtetik gorakoak kontuan hartuz gero. Haurdun zeuden emakumeen 62% jarri zuten gripearen aurkako txertoa eta osasungintzako langileen 29%. Aurtengo helburua beste urrats bat egitea eta 60 urtetik gorakoengan txertaketa 60% izatea da. Batez ere egoitza itxietan bizi badira. 65%koa transmisio arriskua dutenengan, osasungintzako langileengan bereziki, eta 60%koa haurdun dauden emakumeengan eta arriskua duten personengan. Maskarak zein babes pantailak egiten zituzten voluntarioak, aretoak eta dotazioak desinfektatzen zituzten taldeak. Animo emateko udaltzainen marrazkiak egiten zituzten haurrak, lan txanda luzeak hobe eramateko janari eramaten zieten partikularrak. Aurten hainbat herritar kolektibo eta enpresari eman behar zizkieten eskerrak, ezinezkoa baitzen denak ekitaldi bakarrean biltzea alegia. Udaltzaingoak bere egunean egin ohi duen omenaldi ekitaldian. Halaber, birusa edatzea saihesteko egungo murrizketa kontuan hartuta udaltzaingoak erabaki du bere patroi San Mikel Goiangeruaren egunaren ospakizuna atzeratzea. Hala ere, ez du aukera pasatzen utzi nahi izan eta esker oneko mezu bat bidali die Covidari aurre egiteko lanean nolabaiteko laguntzen ari diren guztiei. Herritarrei oro har helarazitako bideo baten bidez eginen du non hilabete hauetan zehar jaso duten laguntza eskuzabalaren adibide diren zenbait kasu biltzen baitira. Iruñako udaltzainek araua betetzen direla eta birusa herritarren artean hedatzen ez dela ziurtatzeko eguneroko lanean milaka laguntza keinu jaso dituzte azken hilabeteotan kolektibo, enpresa, instituzio eta herritar anonimoen aldetik. Ohikoenak norbera babesteko ekipamenduen eta materialen lagapenak izan dira, birusaren efektuei lehen lerroan aurre egiteko. Baina batez ere konfinamenduaren asteetan herritar anonimo eta enpresa askok janaria helarazi zieten udaltzainei, bai ura behar zutenei helaraz ziezaieten, bai lan txanda luzeak eramangarrigoak egiteko. Udaltzaingoak herritarrei esker ona publikoki adierazteko egindako bideoaren hasieran mezu bat bidaltzen dute, non azaltzen baitute zergatik aurten ezin duten haien eguna ospatu.
Gure eskerrona agertu nahi dizuegu, baina ezin zaituztegu guztia bildu. Eta ikus-entzunezko baten bidez laguntza kasu zehatzak errepasatzen dituzte, hilabete hauetan lagun askoren lan eskuzabal nolakoa izan den irudikatzen dutenak. Lehen mezua udaltzainei beraiei zuzenduta dago, gure lankidei haien lan nekaezinarengatik. Haiei egokitu baitzaie lehen lerrotik birusaren kontrako borrokan aritzea. Keinu bat egiten zaie baitere nolabait haien lana laguntzen lagundu duten guztiei. Asteartean epaiketa bat eginda Iruñeko justizia jauregian Laminaciones de Lesaka Zarreko langile baten amiantoagatiko heriotzaren kalte ordainaren eskaerari buruz. Halere, bista egin baino lehen akordioa lortu zen. Laminaciones de Lesakaren ondorengo enpresetako batek onartu du eginiko kaltea eta familiak eskaturiko diru kopurua emanen du kalte ordainetan. Borroka legal honetan familiarekin egon den lab sindikatuak ontza dio du akordioa, baina epaitegien ondoan elkartaratzea egin zuen Laminaciones de Lesakaren jardueraren ondorengoak ArcelorMittalek amiantoak eragindako kalteak zuzentzeko beharrezko neurriak har ditzan eskatzeko. Teo Vila Laminaciones de Lesaka lantegian, gaur egungo ArcelorMittal 30 urte zaritutako langilea 2016ko otsailean hil zen amiantoren eraginpean lan egiteak eragindako patologia baten ondorioz. Hil baino hilabete gutxi batzuk lehenago diagnostikatu zioten gaixotasuna, bat-bateko heriotzaren ondoren familiak lab sindikatuarekin eta zuzenki bulegoarekin batera borroka legal bat abiatu zuen, haren heriotza gaixotasun profesionalaren ondoriozkotzat har zedin. Urteetan amiantoa lantegian erabili zen arren eta hori jakina zen arren, ez Laminaciones de Lesaka ez eta horren ondorengo enpresetako bat ere, ez zegoen inskribatuta amianto arriskua duten enpresen erregistro ofizialean reran. Hala ere, Lesakako lantegian amiantoa non, zein garaitan eta zein modutan landu zen zehazteko eginiko lanari esker eta lankidea unitzen lekukotzari esker Nafarroko Osasun Publiko eta Lan Osasunaren Institutuak ondorioztatu zuen litekena zela Teoren heriotza izatea Laminaciones de Lesakan amiantoren eraginpean lan egitearen ondorioz. Txosten horre balio izan zuen Nafarroko Osasun Publiko eta Lan Osasunaren Institutuak emandako Teoren heriotzaren jatorri profesionala aitortzeko horren ondorioz, alargunaren alargun pentsioa handitu egin zen. Nafarroko gobernuak 2020ko Nafarroko gazteriaren golardoak eskuratzeko deialdia aurkeztu du. Hautagaitzak asteartetik hilako 29 urriaren 31 bitartean aurkeztu daitezke. Saria eskuratu ahal izango dute 30 urte arteko gazteak, zeinak gazteriaren arloan parte hartze soziala sustatu duten instituzio edo elkarte esanguratsuek. Gazte batek gazteriaren arloan egindako lana edo ibilbidea sarituko da, parte hartze sozialean egindako ekarpena edo erakunde naiz elkartetan burututako jarduna. Turismoan aditu diren 21 kazetarikoen pasaden astean Nafarroko hainbat gune bisitatu zituzten turismo, merkataritza eta konsumoko zuzendaritza orokorrak antolatutako bidaian. Horren bidez, foru komunitateko eskaintza turistikoa eta zerbitzuak ezagutu zituzten, guztiak egungo osasun eta segurtasun egoerei egokitutako aukerak. Bi final aurreko eta finala jokatzear zirela eten zen Bardoak taldekako txapelketa COVID-aren pandemiaren eraginez martxoan. Urriaren 2an berrabiaraziko da osasun eta segurtasun neurri guztia bermatutan. Egun horretan jokatuko dira bi final aurrekoak Goizuetan eta Jaunzarazen finala urriaren 17an izanen da Lizarran. 6 hilabete luze pasa dira Bardoa 2020 Nafarroko taldekako bertsolari txapelketa eten behar izan zenetik. Bi final aurreko eta finala gelditzen ziren jokatzear txapelketari amaiera emateko ordurako, Leitzako Atekabers komeni taldeak eskuratua zuen finalean parte hartzeko txartela, baina beste bi finalistak zeuden argitzeke. Bata Goizuetako saioan erabakiko da eta bestea Jaunzarazen. Goizuetako saioan Lesakako Arranopola eta Malerreka Baztango bersonautak taldeak ariko dira, joaneko saioan bersonautek irabazi zuten puntua. Jaunzarazen berriz berako Lamixene eta Barañaingo Hego Haizea taldeak abestuko dute, beratarrek lortua zuten puntua. Orain jaz 7 hilabeteko etenaren ondotik hasitakoa bukatzera itzuliko dira Bardoak. Nafarroko bertsoltzale elkarteak tokiko antolatzaileekin batera pandemia egoerak eskatzen dituen segurtasun eta prebentzio neurri guztiak betetzeko konpromiso hartu du. Aforoak mugatu eginen dira, segurtasun tarteak mantendu,
aretoetara sartzeko eskua garbitu eta musokoa ezinbesteko izanen da saio guztian zehar. Goizuetako saioan, sarrerak aurrez erosi beharko dira herriko estankoan Jaunsarasen berriz egunean bertan izanen dira salgai aretoan bertan. 2 kasuetan 3 euroko salneuria izanen da sarrera. Final urriaren 17an izanen da Lizarrako ikastolan finaleko sarrerak irailaren 28an paratuko dira salgai ikastolan bertan eta webikoitza bersosarrerak.eus atarian ere. Orain dela 35 urte, 1985ean Mikel Zabaltza gazte Orbaiztarra desagertu zen. Guardia Zibilak atxilotu egin zuen etako militante batekin nahasita eta 20 egunez desagertuta egon ondoren bere gorpua Bidasoa errekan agertu zen. Zabaltza desagertuta egon zen egun horietan bersio ofizialak eragindako mesfidantzak bultzatuta protesta ugari egin ziren eta eztanda sozial handiak egon ziren. Zabaltza torturatua hil zela uste zuen jendeak oro har, baina inoiz ez zuten inorrez epaitu ez zigortu. 2020ko azaroaren 35 urte bete dira, Zabaltza hil zenetik eta bere familiak egia jakin nahian jarraitzen du. Ahotsa.info eta Izar Films izan dira Non dago Mikel dokumentalaren ekoizleak eta Donostiako zinemaldiaren 78. edizioan aurkeztu dute lana. Zinemaldiko 60. edizioaren Irizar sarian aipamen bereixe egitea erabaki du epaimahaiak. Giza eskubideen urraketa lazgarri eta sistematikoaren testigantza erakusteagatik argudiatu dute erabakia.